Bueno, hemen 2018an, maiatzian, Osasun Goa Euskalduntzeko erakundea, alias OEE, eindako 28. Osasun Biltzarrian, Arantzasun, aurkeztutako komunikazio batekin montaje txiki hau egingo dut. Bertara bideoekin joateko gogua ez nekan, eta hemen patxadaz hartuko komunikazioa eta inkomunikazioa gaitzat hartuta aurkeztu neban komunikazio txiki hau. Bere izenburua petrikilluengandik ikasteko doguna. Bertan, 5 minuto eskazian azaldutakoa, pixkat zabalao eta tranquilago azaltzeko astitxa hartuko, eta bide batez, interneten, blogian, YouTubeen eta alde guztietan ikusgai ikusteko moduan. Zer da kontua? Askotan pasatzen jaku osagile guztioi, fisioterapeuta, mediko, erizain eta danei. Ikusten dugula, pazienteak petrikilluengana igez eitzen deskuela. Hau da, guk eskaintzen detzagun evidentzian oinarritutako terapia balekuak eta zientifikoki kontrastautakoen aldian, honek pazienteak ez deskuela jaramonetzen eta hanka itzen deskuena sorgin, petrikillo eta sasi medikuen gana. Hori gertatzen da. Eta saiatuko gara ikusten zer gaitxi gertatzen den eta zelan emon gehikizun bueltia horri, bai paziente eta bai osagileen mesederako jakina. Bueno, gure benetako diagnostiko eta tratamientuen aldian hori da kontua. Zergaitxik nahi xao ditxu honek pazientiak sasi medikuek eskainitzako bada espadako teknikak. Honetarako testu inguruen efektuaz berbain behar dugu. Behar bada ezagunaua da placebo izenakin, edo nocebo izenakin, placeboan ifrentzua esango genduke. Placebo edo nocebo efektua terapia guztietan dago presente, benetakuetan eta faltzuetan. Eta ez du gutxietzi behar. Izan be askotan pasatzen da, osagileok, esaten dugula, ez, hori placebo hutsa da, ezta? Eta forma honetan kendu itzen detzau dakan garrantzisa. Eta garrantzi asko daka, hain zuzen be, amentxe daolako, gaur komentatzen gabizen arazuan kakuetako bat. Hemen ikusi zeinkie nocebo efektuan oso adibide klarua, danok ezagutuko duzuena, segurazki zuen herrixetan, masifikazioa. Masifikautako konsulta batian, ambulatorixuan, ospitalian edo dana dalako lekuan, jentez toperainok daun leku baten eta medikuak edo beste osagileak estututa dabizena, jente guztia behar da moduan hartu ezin da. Egisa esan, egoera honetan, naiz eta guk erabiltzen duzen terapiak evidentzia zientifiko sendokuak izan, kasurik honenetan, tratu despertsonalizatu honek bere eraginkortasuna neurri handi baten murriztu ingo dau. Ostera, petrikillo baten konsultan topatzen dugu patxada eta adeitasunak, naiz eta oinarririk bako sorginkerixak erabili, kasurik txarrenian, patxada eta empatia horrek eraginkortasun handixa lortuko dau. Baitza askotan osagile ofizialona baino handixeua bebai. Orduan, ondo kontuan hartu beharko genduke hau. Enpresa munduan, oinarrizkoa da kompetentzia aztertzia. Gure jarduna hobetzeko kompetentziakuak zerreitzen daben ikusi inbiar dugu. Eta osasun mundura ekartzen badu hau, ezingo dugu esan petrikilluak eta terapeuta irregularrak gure kompetentzia diranik, eixau dira erausteko zeo zer.
Baina komunikazioan arluan, bai, badakau harengandik zer ikasi. Badakau. Osagile ofizialok gure konsultetara, ospitalietara, osasunetxietara, petrikiluen patxada, adeitasuna eta empatia hori ekartzia lortuko bagendu, edo lortzen dugunean, gure terapia zientifikoen eraginkortasuna biderkatu etzen da. Eta beraz, horixe izango litzake objetibua. Gure helburua pazientiei jakina aldanik eta terapia eraginkorrena eta sendatzen, aldanik eta onduen sendatzia da. Hori, sasi terapiaetara igez ez eitxia nahi badou, osagileok harreman terapeutikoen testu ingurua moldatu inbiako genduke. Eta hori lortzeko giltzan nausixetako bat, komunikazioan arlua lantzia da. Testu inguruko efektua, placebo efektua, erabiliz gero, evidentzia sendua dao terapia zientifikoen eraginkortasuna biderkatu etzen dela. Adibidez, hemen bibliografian ikusi zeinkien testa eta rosetinin kasua, 2016ko ikerketa beten, ikusi zen morfinian eragina, hau da, ez gabiz asmakizun baten gainean, morfina, bezain analgesiko indartzuan gainean, alde ondisa dao, morfina hori sartzia pazienteari lotan daonean, konturatu barik, edo morfinia sartzia pazientean biztan. Morfina dosis beran eraginkortasuna, pazientean eskutuan egin, eta eraginkorra da, baina pazientean biztan eitzen badou, bera konturatzen bada morfinia administratzen gabizela, bere eragin analgesikua biderkatu eitzen da modu espektakularrien. Hori efektu hori presente badao, zer gaitxik ez dugu erabiliko gure eguneroko praktikan. Hori da objetibua. Sasi medikuen mundura itzulitza, txampon baten truke etorkizuna iragartzen daben sorginak aspaldi dakixen gauza bat barneratu inbiarko genduke, honetarako. Entzuten ikasiz gero, askotan, arazuan gakua pazientiak berak emongo deskuela. Horretarako, aurreko baten azpititulatorutako pelikula zatitxo hau ikusi daigu. Je viens vous voir parce que j'ai mal à la tête. Les douleurs ont commencé il y a 2 semaines, je sais plus comment, assez brutalement je crois. Mais je me souviens que le soir j'avais... Et vous diriez que ce sont des douleurs qui durent toute la journée? Le matin surtout. Au réveil? C'est vrai que quand je me lève j'ai mal à la tête, mais... Au réveil donc surtout? Oui. Et ce sont des douleurs d'un seul côté du crâne, devant, derrière? C'est variable. Oui. En général c'est devant, mais je... Devant donc? Oui. Plutôt devant? Oui. Très bien. Eh bien, je vais vous examiner. Vous n'avez pas le sentiment de faire les questions et les réponses? Non, tu trouves pas, Nicolas, qu'elle t'a orienté? Qu'est-ce que tu allais dire au docteur Delésia quand elle t'a interrompu la première fois? Parce que t'as dit, les douleurs ont commencé il y a 2 semaines, je ne sais plus comment, mais je me souviens que le soir, j'avais... Je venais de commencer le nouveau traitement pour mon diabète. Je vais t'ausculter. Vous savez qu'un médecin coupe la parole à son patient en moyenne toutes les 22 secondes. Le secret, c'est de le laisser parler. Vous avez 90% du diagnostic qui vous est donné par le patient. Halaxe da. Eta ikusten duzue, ez da osalantzari gaur egungo osagileok inoiz baino formakuntza eta tresnerisa hobia dugula. Baina, geure burua gain baloratziak arriskuak bebadakaz. Eta eskolara joan eztan aitzitxa amamak be dakixen
oinarrizko gauzak ahaztu itzen baduz, ba ez da ez gure mesederako eta ez pazientien mesederako izango. Eskerrik asko zuen arretian gaitzik eta interesgarritza eritsi badetzazu eta zer komentau nahi baduzue, zuen komentarizuak ongi etorriak izango dira. Hurrengora arte.